Gaur, sari banaketa honetan esango dizuegu 11 gaztakile izan direla esku hartu dutenak, eta ez dira edonor. Hemen, lehiaketa honetan esku hartu ahal izateko urtean zehar Euskal Herriko toki desberdinetan egiten diren gazta lehiaketaren bat irabazi beharra izan dute, gaur hemen esku hartu ahal izateko. Horrek zer adierazten nahi du? Punta-puntako gaztakileak izan direla hemen gaur lehiaketa honetan esku hartu dutenak, eta saria bera ere oso garrantzitsua da, oso kerreztaldi manaiz, Euskal Herrian banatzen den gazta lehiaketako saririk garrantzitsuena 1.500 euroko diru saria da lehiaketa honek bere baitan daukana, txapelaz eta gara ikurraz gainera noski, eta noski horrek batera dakarren sona eta ospea ere bai. Hementxe da, Juanjo Galdos jauna, Karago elkarteko kidea, hemen daukagu, Juanjo, torri, hemen daukagu irabazlearen izena, ez da? Bai, guk egin dugu horreiketak guztia eta hori da irabazlea. Batuketak txukun egin da, eta hemen ja, ez dago atzera bueltarik. Ez dago bueltarik. Ederki ba, Juanjo Galdos, eta Eider Mugertzak 1.500 euroko txintxin hortza ere entzuten dugu, hemenik diru sari eder eta oparo hori. Zuri, Galdos jauna eskatuko ez sobrea zabatzeko, nik mikrofonoarekin arazorik izan ez dezadan, eta barruko izen hau hementxe daukat. Baian Andreok, 2022ko Elgoibarko Gabonzar Felixako Euskal Herriko Idiazabal jatorri izendapeneko gazta lehiaketako irabazlea hauxe dugu. Mausitxa! Mausitxa, esan ezan ase, 2022 Euskal Herriko Idiazabal jatorri izendapeneko gazta lehiaketako irabazleak, familia argazkia ederraskoa, hauxe, txapela buruan jantzi du, emaztea pentsatzen dut izango dela, gaztagileak, hoxe, zorionak, zuen izenak nola dira? Jesus. Rosamari. Irati. Irene. Oñatz. Oso ondo, lehiaketa honetan esaten genuen kompetentzia izugarria dela, eta hala ere zuek garaile pozak abanta pentsatzen dut. Bai, eta esango nuke espero eskendu la carrera, porque azken aldi horretan ez dugu beste suerte egi, eta, ez da oso fuerte esan izen, eta, pentsatzen genduan, aurten ez alda izango guretza, baina, hola zizaten diagozak. Hola zizaten diagozak, Rosamari zuri ere galdetu behar gizko dizu, noski, gaztagilea esan digu, Jesusek, zuzea gaztagilea, hemen gaztagile asko dabil gure gira honetan, eta bakarren batek esango du, eta ze bote daukate hauek lehiaketa hau birabazeko, ze sekretu bote daukate, edo bati bada hobitza? Ez da, sekretu inan. Sekretu da, metasunez, pazientzia hondiz, eta kariño hondizkin, eta zaindu ondo. Eta gazteetxe beti guztien gata, eta ontxe ere guztua ditzen ez. Zemat gazta gutxi gora bera, ere urtean? Bai, 12 tona bakai. 12 tona gora, tona bera, hortxe bat, binko puro hietan sartuta, zerra bat tona bat. Hau da, famili guztiari, zuei ere, ikusten dena hori ere, gustora daudela hemen, arrobia badago. Bai, laguntzen, bai, zuek gustora gaztagintzan? Bai, gustora. Zer da zuek egiten dezuena? Ni amamari batzutzerik izan naizte gaztagintzan. Eta zuek? Eta jan pixkat ere bai gau dezuela bazta, ez da? Bai. Gustatzen zaie, asko gustatzen zaie, bai. Mausitxako familia, gure zorionik beroena benetan, aurtengo txapela hau irabazi izanagatik, Jesusek beste zerbait ere, gehitu nahi dugu, eta noski txapeldunari mikroa ongi berezita emago dugu. Eskerrak eman den nikioz, Elgoibarko errexari, gurekin oso komportamentu, una eukideu
gaztagilien partez ere, pentsatzen dut eskertzeko dela, hau ez da herri bat hainbeste tradizio dagoen hartzain munduan, eta bi konkurso haundi montatzen dituen urtero. Ni uste dut eskertzeko dela. Ba, esker hori jasota dago, bihotzenekoa eskuza dela, mauzitzako, familia batxe, txalo